Bueno, kaixo eta arratzalde hon, hasi ingo dugu, ego zazpira jo ditu, eta lehenik eta behin ezkerrik asko etortzeatikan, beha Guruz Garmendia da, eta ni Aitor Pui, da Sustraia Biziri Kultur Elkarteko kidea geha. Astean behin edo bi astean behin elkartzen geha, eta horri biltze geha, garai bateko kontua gora eta bera, eta orduan gaur ona etorri geha Donostira, Koldo Mitxelenara hain zuzene, zuekin konpartitzea, ezta, geure hausnarketak eta geure ikerketa xumeak. Eta, bueno, ni neu hitz egingo dizuet euskal pentsamendu indigenari buruz, eta gero gurutzek hitz egingo dizue pentsamendu horrek nola eragin dezakeen gizartearen eraketan, bai? Dena dela, sarrera bezala nahi dut pixka bat kulturari buruz modu orokorrean hitzeitia. Ze asko hitzeitea kulturari buruz, baino iruditzezat ez dela. Bai, esan bai ere, lehenengo Aitorrek ingo duela aurkezpena, gero ordu erdi bat edo izangoek, gutxi gora bera, gero nik beste ordu erdi bat, eta hostien nahi baldin mazute bintzen, inguru bat ingo deu, dauzketzuten, atxikitzeko baldin makazute, oharrak edo esateko daukezutena, guztu haitiko duela. Kulturari buruz asko hitz egiten da, ez, baina askotan ez dugu zehazten, ez, zer den kultura, zer ez dan, eta bueno, ni abia puntutzat Alfred Kroeber antropologoaren lana hartzen dut, eta hortikan abiatuta esan lehizke kultura, guk esan lehizkeu bi informazioen arabera funtzionatzen duela, ez? Alde batetik informazio organikoaren arabera, eta beste alde batetik informazio superorganikoaren arabera. Hau, adibide batzukin ondo ulertuko dugu. Gu gorputz bat daukau, ez, guztiok, eta gorputz hori da milaka urteko evoluzioaren ondorioa, ez? Eta hor gordetzen du kriston informazioa, baina informazio hori genetikoa da. Adibidez, bihotzak. Gu bihotza daukagu, jaio geanetikan taupadaka aida, hiltzen gean arte, eta horrek kriston informazio gordetzeu. Baina belaunaldiz belaunaldi, geneen bidez transmititzen den informazioa da. Berdin gertatzen da urdailarekin adibidez, ez? Kriston organo komplejua da, eta belaunaldiz belaunaldi bere informazioa geneen bidez transmititzen da. Eta arnazakin ere antzeko zerbait gertatzen da. Gu arnaza hartzen dugu ohartu gabe. Baina zer gertatzen da adibidez joaten bagara yoga ikastaro batera, eta han irakasten badigute arnazketa lantzen, ariketak egiten, arnazketa lantzeko. Orduan, ari garaia zerbait kulturala gehitzen, zerbait superorganikoa, arnaza hartzeko modu organikoari, bai? Alde hortatik esan lehizke kultura dela ikasten dugun guztia. Bai? Eta pertsonangan eragin handia dauka ikasten dugun horrek. Animaliengan ez hainbeste, animaliak ez dauka, animaliak gehiago funtzionatzen dute informazio organikoaren arabera. Adibidez, hartzen badegu txakurkume bat, eta jartzen badegu katu artean, bizitzen, txakur horrek azten denean ez ditu katuen ohiturak ikasiko. Txakur hori naiz eta katu artean hasi ez du inoiz miau egingo. Txakur horre zaunka egingo du, eta buztana ez du mugituko katue bezala, mugituko du txakurre bezala. Naiz eta inoiz txakurrik ez ikusi, beti katu artean hasi. Eta azarratzen denean koska egingo du. Ez du atzamarka egingo katue bezala, ez? Hau, sarrera bezala aipatzen dez, guk askotan pentsatzen dugu, guk mundua ulertzeko daukagun modua, bizitza ulertzeko daukagun modua oso objektiboa dela, baina ez da bat ere objektiboa. Gure kulturak ikaragarri baldintzatuta bizigea, bai? Kultura bakoitzak ikaragarri baldintzatzen du garaian garaiko eta tokian tokiko pentsamendua. Naiz eta gu pentsatu oso objektiboa dela gure pentsamendua eta gure bizitza ulertzeko modua. Bueno, sarrera hori inda gero ja pixkat indigenak inda hasiko naiz, lehenengo modu orokorrean hitz egingo dut eta gero ja euskaldunengana hurbilduko naiz, bai?
Sarri izan da, euskaldunak izan gehala Europako azken indigenak, izan gehala edo gehala, baina gaur egun indigenari badago Euskal Herrian, ez behintzat komunitate bezala edo talde bezala, nik behintzat ez dut uste. Beste gauza bat izango da, modu isolatuan, ez da, sakabanatuta, pertsona solte batzuk indigena bezala funtzionatzen ben, ez hori, baina talde bezala nik ez dut uste, esan lizke zibilizatu gaituztela, europartu gaituzte, horre dakartzan gauza hon eta txar guztiekin. Eta erreparatu nahi diot, zibilizazio hitzaren jatorriari, eta hitz hau dator latinetik, latineko civitas hitzetik. Eta civitas hitzak adierazten zuen garai hartako erromatarrentzat hiria, civitasen hiria. Eta badakigu imperio erromatarra, imperio hiritarra izan zela, hainbat eta hainbat hiri sortu zituzten, eta Erroma berak duela 2000 urte, 1.000.000 biztanle izan zituen. Benetan ikaragarria. 1.000.000 biztanle izatia, duela 2000 urte, hori, Eta alde hortatik enezan, erromatarrentzat hirian zeuden legeak, zeuden administrazioa, zegoen estatua, zibilizazioa, kultura, eta naturan bizi ziren indigenak, ez da, barbaroak, basatiak, beti ere modu despektiboan begiratuta. Orduan, lehenengo aurkakotasunarekin egiten dugu topo. Eta da, hiria eta natura, zibilizatuak eta indigenak, bai? Eta ingurumenak badu halako eragina bizitza ulertzeko moduan, mundua ulertzeko moduan, eta indigenak bizidia dakigun bezala naturatik oso gertu, ezta? Eta indigenen ustez naturak badu halako subjektutasun bat edo borondate bat. Esan lehizke indigenen ustez naturak baduela bere hitza, eta ez nola nahiko hitza gainea. Indigenen ustez naturaren hitza sakratua delako. Gertatzen dena da, gure kulturak naturari hitza ukatu egiten diola. Guretza natura mutua da, ez dauka hitzik. Hor zientziak eragin handia izan du, ze zientziak bere garaian natura ikergaitzat hartu zuen, eta alde hortatik objektu bihurtu zuen. Eta azken batean merkantzia bihurtu dugu eta salgai jarri dugu, ezta? Alde batetikan hori. Pixka gure kultura ulertzeko garrantzitsua da kontuan hartzea gure kultura moderno hontan, mendebaldar kultura honetan, bi tradiziok eragin handia dutela. Alde batetik arrazionalismoak eta zientziak, eta beste alde batetik kristautasunak. Arrazionalismoaren atxepuntetako bat izan zen René Descartes filosofo frantziarra, bea 17. mendean bizi izan zen, eta berak bereizi zituen alde batetik res cogitans eta beste alde batetik res extensa. Res cogitans da pentsatzen duen hori, eta res extensa baden hori, gorputza duena, azalera duena, baina ez du pentsatzen. Orduan, arrazionalismotik definitzen da gizakia naturaren gandik bereizten duen horren arabera, ez? Pentsamenduaren arabera. Nola definitzen da gure kulturan pertsona? Animalia arrazional bezala, ez da? Edo izaki arrazional bezala. Eta esaten da, arrazoimenari esker, alde batetik gaitasuna dugula unibertsoaren mekanika ulertzeko, eta beste alde batetik gaitasuna daukagula ondo dagoena eta geizki dagoena bereizteko. Eta arrazoimenari esker, sortu dugula gizarte bat, eskubideetan, demokrazian eta justizian oinarritutakoa, ez? Zaten da, naturan ez dagoela eskubiderik, naturan ez dago demokraziarik. Eta, klaro, arrazionalismotiken egiten dan irakurketa da, lehen aipatu dan bezala,
gizakia definitzen da naturaren gandik bereizten duen horren arabera, hau da, arrazoimenaren arabera. Eta subjektutasuna, hitza, arrazoimenak ematen digu. Kristautasunetik antzeko irakurketa bat egiten da. Zer egiten da kristautasunetik? Kristautasunak esaten du. Jainkoa sortu zuen gizakia bere irudira. Zergatik esaten da hori? Ze jainkoa gizakiari arima eman zion. Eta arima da nolabait esatearren jainkotasunaren atomo bat. Eta guk arimari esker, bereizten dakigu geizki zer dagoen eta ondo zer dagoen. Eta hortiken, jainkoaren ganako bidea edo areo hau egiten dugu, ezta? Eta zein da naturako izakien artean arima duen bakarra? Pertsona, berriro ere. Orduan, antzeko zerbait egiten da, bai arrazionalismotikan da, bai kristautasunetikan gizakia definitzen da naturaren gandik bereizten duen horren arabera. Naiz arrazoimena izan, naiz arima izan, bai? Alde hortatikan, gizakiak kontzentratzen du subjektutasun osoa. Gizakiak monopolizatzen du subjektutasun osoa. Indigenek subjektutasuna askoz ere modu sakabanatuan bizi dute. Indigenek esaten dute, alde batetik dago natura, eta naturan daude animaliak, landareak, errekak, aitzuloak, izarrak, ilargia, hodeiak, eguzkia, eta abar. Gero gaude gu, geure sinismenak, geure ohiturak, eta gero daude izaki mitologikoak, jainkoa, jainkozak, arbasoen espirituak, baina indigenek subjektutasuna askoz ere sakabanatuagoa bizi dute, ze beraien ustez naturako izakiek ere badute euren subjektutasuna, eta baita izaki mitologikoek eta jainkozek eta ere, bai? Orduan ez dute bizi subjektutasuna kontzentratuta. Gizakiak ez du monopolizatzen subjektutasuna. Eta komunitate indigenetan egoten dira pertsona berezi batzuk, aztiak, txamanak, zorginak, eta egiten dituzte errituak, eskaintzak, eta jartzen dira harremanean naturako izakiekin, eta baita ere izaki mitologikoekin, bai? Hori da behaiek egiten duten irakurketa, indigenek egiten duten irakurketa. Zer gertatzen da? Gertatzen da gure kultura oso materialista dela. Adibidez, zeintzu dira gure kulturan ditugun mitoak? Futboleko izarrak, rock izarrak, Hollywoodeko izarrak, dira merkatua sortu dituen mitoak, ez? Ze merkatua kriston eragina dauka gure kulturan. Orduan, mitoek beren benetako funtzioa galdua dute gure gizartean. Adibidez, zergatik esaten da txanogorritxuren ipuia, edo txanogorritxuren kontakizuna ez dela mitoa. Esaten da txanogorritxuren kontakizuna ipuia dela, ez? Ez dela mitoa, zergatik esaten da hori. Gu gaur egunean umei kontatzen dizkiegunean lamien kontuak eta Baza jaunaren historia eta kontatzen diegu txanogorritxuren ipuia kontatzen diegun bezala. Gure kultura honetan mitoek ez dute, lehen aipatu dutez, naturaren subjektutasuna eta indigenen ustez naturaren hitza sakratua dela. Mitoek berez horren berri ematen dute. Mitoek adierazten dute naturak baduela halako borondate bat edo hitz bat. Eta izaki mitologikoak hori hoxe dira azken batean. Izaki mitologikoak ez dira ezurra haragizko izakiak, ez dira izaki fizikoak, dira naturaren subjektutasun horren pertsonifikazioak. Bai? Orduan, gertatzen dena da, gure kultura oso materialista dela, ez? Lehen esan dudan bezala. Eta guk onartzen dugun errealitatea da, errealitate fizikoa, denboran eta espazioan gertatzen dena. Errealitate empirikoa. Guk onartzen dugu ikusten deguna, entzuten deguna, ukitzen duguna, neurtu daitekeena, pixatu daitekeena, baina indigenek onartzen dute baita ere beste errealitate bat. Errealitate horri, esaten zaio, errealitate numenikoa. Errealitate hortan ez dago ez denborarik eta ez espaziorik. Materia ez du existitzen. Horregatik esaten da, izaki mitologikoak
izaki transzendentala dizela edo naturaz gaindikua dizela. Ez dira izaki fisikoak. Orduan, pixka bat euskal indigenaengana hurbilduz, aztertu behar badugu euskal indigenen pentsamendua ezinbestean Jose Miguel Barandiaranen lana eskuartean hartu behar dugu, ez? Lehen aipatu dut, gaur egun ez dagoela indigenarik hemen Euskal Herrian. Baina Jose Miguel Barandiaran hasi zenean bere bilketa etnografikoak egiten, duela mende bat gutxi gora bera, oraindikan nekazal giroko tokietan, baserri giroko tokietan bizi izan jendeak oraindik bazituen indigena trazak, indigenan zantzuak, naiz eta kristautasunarekin nahasian izan. Eta hor ikusten dugun konstante bada, haitzuloek garrantzi berezia zutela jende artea hartan. Zergatik, izaki mitologiko ia guztien bizitokiak haitzuloak dira. Eta gertakizun mitologiko gehienak ere haitzuloen inguruan gertatzen dira. Orduan esaten zen, etzela komeni harririk botatzea leizeetara. Bestela zoritxarren bat gertatuko zitzaigula. Aldiz, nahi bagenuen mesederen bat edo aholkuren bat edo komeni zala haitzulon batea joan eta txamponen bat lagatzea. Aber, mesederen bat jasotzea genuen edo, bai? Jakin badakigu, Jose Miguel Barandiarane bere lan etnografikoa eta arkeologikoa bildu zuela 23 tomotan, obraz kompletaz izenarekin, eta nik hortikan atera ditut adibide batzuk, ez? Orain aipatu ditudan hauek ikusteko. Lehenengo tomoan, adibidez, 159 orrialdean hauxe esaten du. Antzina, lurreko jeinuaren gandik, mesederen bat jasotzeko asmoz, haitzuloetan sinestun askok eskaintzak egiten zituzten, batez ere txamponak. Jarduera honekin lotuta egon ziren dirudienez haitzuloetan eraikitako zenbait baseliza, ermita bihurtutako zenbait haitzulo eta haitzulo sarreretan otoitz egiteko ohitura. Lehenengo tomoan, 165. orrialdean hauxe dio. Kristautasuna zabaldu baino lehenako garaietan oso ohikoa zen haitzuloetan txamponak edo beste zenbait gauza uztea, bertako jeinuari egindako eskaintza edo opari gisa. Euskal Herriari dagokionez, erromatarren garaiko txamponak isturitzen, Santimaminen, Sagaztigorrin, Kobairadan, Solakkueban eta beste zenbait haitzulotan aurkitu dira. Zelaburuko sinestunek gaur egun egiten dituzten eskaintzek gentilen garaiko usadioa dirudite. Zelaburu zehan dago, Bidarrain eta bertan arpeko zaindua esaten diote estalagmita bati handago haitzuloan eta ia gaur egun aurte egin dira eskaintzak haitzulo hortan. Eta azkenean eskaintza hauek dira erritoak eta erritoak ematen dio kontakizunari mito izaera. Txanogorritxuren kontakizuna horretik ez da mitoa, beste hor erritorik ez dago. Eta erritoa eta mitoa osagarria dira. Eta erritoak egiten du zubilana errealitate fisikoaren eta ez fisikoaren artean. Txamanak, aztiak, zorginak, erritoak erabiltzen ditu errealitate numeniko horrekin harremanean jartzeko. Bai? Eta tradizionalki Euskal Herrian eskaintza horiek haitzulotan egin izan dira. Eta lehen aipatu bezala ez da komeni harririk botatzea, ez da? Leize zuloetara, bestela zoritxarren bat gertatuko zaigu. Barandiaranen obraz konpletatzeko lehenengo tomoko 167. orrian hauxe irakurtzen da. Ehiztari batzuek harria bota zituzten gaizto zulo leizera, Oñatin, Aloña mendian. Bertan mari bizi omen da. Leizetik alako haizea eta odeia atera omen ziren eta ehiztariak eraso omen zituen. 228. orrialdean. Ataunen zarri entzuten da eskualdeko zenbait leize eta itzulotan txahalgorri itxurako jeinua bizi dela. Esan ohi da azkaatako leizera eta usategiko aitzulora ez dela harriri bota behar. Bestela txahalgorri bat ateratzen omen da mehatxuka. Orduan, haitzuloen sakratutasun hau konstante bada euskal mitologian. Eta duela mende hartako ez, 20. mende hasierako jendea, haren artean ematen du bazegoela horrelako komunikazio berezia,
jendea bazuela nolabaiteko komunikazioa haitzuloekin. Da hori ikusten da adibidez, Ataudinen esaten zelako, Agamunda edo Amunda leizeak lotura zuela bestea beste Zahaltze baserriko sukaldearekin. Eta baita Andralizeta baserriko sukaldearekin ere. Errenterian esan izan da, Landarbazon aizpitarte haitzuloak daude, eta aizpitarteko haitzulo hauek lotuta zaudela Oiartzungo Arandan baserriko sukaldearekin. Haian, Altzola auzoan handi gertu dago Pagoeta mendia, eta bertan dago Aizkultzeta leizea. Eta esan izan da, leize horri komunikatuta zegoela Granada baserriko sukaldearekin, eta baita ere Zemeola baserriko sukaldearekin ere. Jakin badakigu haitzulo hauek ez zeudela lotuta fizikoki baserri hoiekin, baina ematen duenez, baserri hoietako biztanleak bazuen nolabaiteko komunikazioa haitzulo hoiekin. Claro, gaur gure kultura honetatik ez da erreza jakitea zer nolako komunikazioa zuten, baina kontakizunak hor daude, eta aztertu besteik ez dago. Gero, aipatu nahi de baita ere, Axularren kontakizuna, hainbat eta hainbat kontakizunetan agertzen da Axular hau Ezur Haragizko pertsona bat izen zen, eta bere benetako izena da Pedro Agerre Azpilikueta, Urdazubin jaio zen Axular baserrian, eta hortik hartu zuen bere izena. Berak idatzi zuen Gero liburu ospetsua, 1653 urtean argitaratu zena, eta Zara herrian aritu zen erretore lanetan 40 urtez eta 80 piko urtekin hil zen. Eta bea teologia ikasketak egin zituen eta filosofia ikasketak ere bai. Eta ahozko tradizioak esaten du, Axularrek bere ikasketak ez zituela unibertsitatean egin, baizik eta haitzulo batean egin zituela bere ikasketak. Batzu diote Zugarramurdiko haitzuloan egin zituela, beste batzu Zarako haitzuloan, eta beste batzu berriz Salamankan, baino haitzuloan. Orduan, euskal indigena haientzat, herri jakinduria horrentzat, unibertsitatean ez zegoen jakinduria, baizik eta haitzuloetan zergaiztik. Haitzuloetan egiten zutelako bat bi errealitate horiek, errealitate fenomenikoak, fisikoak, eta errealitate numenikoak eta ez fisikoak. Han egiten zuten bat, naturaren subjektutasunarekin, naturaren borondatearekin, eta indigenentzat hori zen benetan garrantzitsua, benetako jakinduria hori zen. Bai, eta bueno, ja bukatzen joateko aipatu nahi dut Bidarraiko Arpiko zainduaren kontu hori. Hori fenomeno hori aztertu du Anuntxi Arana antropologoak, bea Arabakoa da, baina urte asko daramatza bizitzen iparraldean, eta duela urte gutxi Mito Hurbilak izeneko liburu bat argitaratu zuen, eta hor lekukotza biltzen ditu besteak beste ez, jendeak, han inguruko jendeak esaten zuenak Arpeko zainduari buruz. Eta hauxe dio, 176. orrialdean. Jendeek tortxak edo kandelak han uzten dituzte pizturik eta medaiak, edo uzten zuten arrozario bat, edo oroitzapen bat, edo xoxak, txamponak. Denek beste lekukotza bat. Denek emaiten zuten edo dirua edo zerbait uzten. Zenbat aldiz, aurren arropak uzten zituztenan, ez zendatu ondoren, baina zendatu baino lehen bai, lehen da biziko aldian. Eskaintza egiteko egiten zuten, ene gustuko, eriaren eskaintza, haren zerbait iduri izatekoan, gero xoxa ere uzten da. Eta 3. lekukotza bat, aditu izan du nik jendeei zonbaitek arrozario pare bat uzten, bertze batzuk, berdin mokanez batzuk, muzuzapiak, bertze batzuk, fular batzuk, bakoitzak zer ideia zin, bertze batzu berriz, sosak uzten. Bai? Orduan, oain ja bukatzeko neura hausnarketa pertsonala egin nahi dut jakinduriari buruz modu orokorrean, ezta? Ze dauka sentsazioa gure gizarte honetan zientzia monopolizatzen nahi duela jakinduria, ez? Da, zientzia badaki zer metodo erabiltzen duen. Erabiltzen du, zenbakiak erabiltzen ditu metodo bezala, ez? Matematikak. Galileok esan zuen bere garaian, unibertsuaren liburua ulertu nahi badugu,
erabili behar dugun hizkuntza zenbakiak dira. Eta nire galdera da. Eta geure burua ezagutzeko ere, zenbakiak erabili behar ditugu, metodo bezala, ala ez da jakinduria geure burua ezagutzia. Harremanak egiten eta desegiten ikastea ez da jakinduria. Ez da jakinduria zorionak eta zoritxarrak kudeatzen jakitea. Egia da, zientziak eta teknologiak ematen digula halako arrotasun edo halako arrokeria bat, ez? Eta 18. mendian, pertsona jarri zan ispiluari begirat esan zuen jakintzuan hauk. Eta Lineo izeneko batek bataiatu zuen pertsona. Homo sapiens sapiens izena jarri zion. Gizaki jakintzua, 2 aldiz jakintzua gainea. Eta galdera da, zer egiten ari gara planeta honekin? Ez dago, hau da gure bizitokia, hau da gure etxea. Ekonomiak, etengabeko hazkunde hori, kontsumoak eta produkzioak etengabe hasi behar hori, ez da sintoma patologiko bat. Ez gea gizarte toxiko batean bizi. Ez naiz melankoliko jarriko eta txanda gurutzi emango dio, ze nahikue gero ongo gea. Bueno, arratzalde ondan eskerrik asko etortzatik eta bueno, nik Puiren hitzaldia eta gero nolabaiteko jarraipena emango diot, pixka bat hitz egingo dugu Mariri buruz, eta gero Mariren mandatuen inguruan, ze gizarte antolaketa ezagutu zen hemen Euskal Herrian, bai? Orduan, bueno, PowerPoint txiki bat prestatu dugu, bakizute PowerPointak dena aguantatzen duela, orduan, hasiko gara. Bueno, aurreneko esan hori, ez, nora goazen jakiteko nondiken gatozen jakin behar dugula. Eta hortarako arbola eredu bat planteatzen dugu hemen, esanez, hori, gure sustraiak, gure jatorriak direla, ez da, arbola baten sustraiak diela nondiken gatozen. Oain arte izan dugun gure kultura, gure esperientzia, historia eta bereziki gure kasuan, Euskal Herriko kasuan, aurre historia, ez da. Enborra izango litzateke gure gaur eguna, zer bizipen dauzkagun, zer mitologia daukagun, eta adarrak, gure gorputzak antzeko adierazpena daukaz, gerritik enbera sustraia dira, hemen enborra daukagu, eta gero, adarra goraka, gure etorkizuna izango litzatekena, eta hemen akaberan hausnarketa nahiko genukeen, etorkizun hori nolakoa izan behar den, eta geuk zenbateaineko eragina izan dezakegunez, ardurak hartzekoarena. Nesan baita ere, mitoak, akabera batien, herrialde bakoitzek bere burua, bere kultura garatzeko edo ulertzeko erabat besteik ez diela, eta, Puirek zantzu batzuk eman dizkigu, esanez, gaur egun ere mitos josita gaudela, bai? Danok ezagutzen ditugu, gaur egun dauzkagu mito batzuk, dirua, eta arrakasta, eta futbola, eta abarra ez. Eta lehen saso batien, beste batzuk egon ziren, naturaren inguruan, Marikin lotutakoak, Basa jauna, lamiak, eta abarra ez. Eta orduan, hortiken hasita, joango gara poliki, ikusten alde batetik Euskal mitologiako funtsa zein izan zen, askotan nolabaiteko folkloriko kutsu bat ematen zaio, lamiak, Basa jaunak eta bar, baino horren benetako ardatza zeintzen nahiko dugu aleginduko gara hemen ikusten, zeuena Marikin lotuta, Mari osotasunaren barruan, eta gero bat ere aztertuko dugu Marik emandako mandatuen arabera, Euskal gizartean nola antolatu ziren bizitzeko erak, auzolanak eta bar. Orduan, hasteko lanildo batzuk jarriko iteu, hemen ez dago denbora igen danak aztertzeko eta hauei buruz hitzeiteko, baina lanildo bezala, baiestapen bezala aurratuko duena da hori. Barandiaranek ikerketa itzel batzuk egin zituela, izugarrizko lana egin zuen, eta nolai planteatzen dena da, aurre historian, ikustean bezala, penintzula eta Frantzia hegoaldeko ingurune hauetan
kultura eusko akitaniarra ezagutu izan zela, franko kantabriarra ere bezala ezagutzen dena, eta hor garatu ziela gure sinismenak, gure hizkuntza eta gure kultura. Baita ere esan, antzinaroko irudiak eta matriarkalismoarekin zerikusian daukatela, hor ikusten dituzuen Venusak adibidez, pentsatzen dugu ugalkortasunarekin lotuta zeudela, Marirekin lotuak, eta beste baieztapena egingo duguna da hori, nolabaiteko panteismo txamaniko baten barruan bizi zirela. Orduan ja zuzenin hasiko gea Marirekin. Mari ez da beste religio batzutan ezagutzen duen Diosto poderoso hori, da pixkai xumeagoa, herrikoiagoa bezala, bestie gaineteko garrantzia eta hunditasuna dauka, baino esan dugun herrikoiagoa dela eta gertuago daukaguna, ez? Orduan gure kasuen esaten da Marirekin harremanetan jartzeko bere izena 3 aldiz aipatzea nahikoa dela. Orduan hemen bertan 3 aldiz aipatzen baldin badeu bere izena, gure gainin jarriko dela, ezta? Eta baita ere esan, oso tokikue dela Mari. Mari Barandiaren egartu zuen izen orokor bezala, pentsatzen zulako Mari zela nagusia edo izen garrantzitsuena, baino hainbat eta hainbat izen hartzeitu, esate bateako baiara bakoitzeko, herri bakoitzeko bat. Hau die beak jasotako batzu, baino seguru beste batzuk badaudela baitera hemen esate estienak. Hemen ikuste jeua Leiza aldien adibidez, Mari Mur, Berriz aldien Mari Burrika, eta Azkoitia aldean Amuteko Damia. Jonagorrire bai, asko dauzke. Itxure aldetik egen bai ere, normalin emakume itxuri hartzeu, baina toki bakoitzien bere berezitasune dauzke. Orduan adibidez Durangon esatea ikuste zedela emakume bat bezala, eta emakume horrek bere esku gainin jauregi bat zehamala. Elorrixo, Bedoña, Azpeiti, Segama, Arrentei eta Azkainen ikustea oso dotore jantzitako emakumea bezala. Leskunen bai ere dotore jantziteko emakumea bezala, baina kasu honetan esan beharra dago emakume hori gorriz jazten zela. Gorriak ere badauka bere esanai berezia. Oinatin, haure oso polita da, ikusten zuten emakumea bezala, baina zuhaitz edo arbola batetik ateatzen zen emakumea bezala. Gero Zaldibi, Bedoña eta Erresilen suzko emakumea bezala ikusten zuten. Ataun Segama eta Ganboako zuazun baita ere zua eta emakumearekin lotuta, baina igitai itxura hartzen zuen, kasu honetan. Oñati eta Segaman ikusten zuten emakume hau ahari baten gainean, ahariak ere esanai handia dauka, Mariren munduan. Amezketan berriz baita ere emakumea, baina kasu honetan gurdi baten gainean, eta gurdi hori lau zaldizurik tiratzen zuten. Azkoitian ikusten zuten emakumea bezala, eta kasu honetan emakume honen buruan ilargi betea ikusten zuten. Gero ikusiko du baitere ilargiak izan zuen garrantzia. Eskoriatzan ilargi erdi bat bezala, Oñatin suzko arbola bat bezala, Eskoriatzan hemen irudietan arbolak ikustea, baina benetan ez da arbola da haize bolara baizik, hori nolabait adierazteko zen. Durango eta Izpazterren laino bat bezala ikusten zuten. Segamarrek aketeiko koazulan belien moruan. Ikusten nahian bezala hainbat eta hainbat itxura hartzen ditu, ez? Da akaberan esango duena da Mari osotasuna dela. Eta osotasuna guztia denez, irudi guztiak hartzen ditu, ez? Geuara Mari baita ere, animali guztia dira Mari, osotasun guztia Mari dela, ez? Hortara iritsi nahi dugu. Orozkon putre edo zaien moduan, Garagartzan lamia moduan, Auzamendian akerren moduan ikusten zuten,
aranon zaldixen moduan, oinatin behigorriak, eta beste hau zerainek ere oso politia da, zehamen esatea hori, Euskitza baserriko alabak hortzaharra ikutu egin zuela eta Mari bilakatu zela, ez? Haure oso politia da. Haue dieran danak daude Barandiaranen mitologia baska liburutiken jasotakoak. Hemen ez gara eserre berria deskurritzen. Oinati segura eta Orozko susko pola bezala, eta gero aipatu du Puirek baita ere zehalburukoa, eta justu estalagmita hau da, oaindik badirudiena jende bat joaten dena, Marirekin hitz egitera edo errezo batzuk egitea, ez? Gero esan Marik bere familia daukala, eta senarrak izen desberdinak hartzen dituela, Maiue, Sugoi edo Sugar, eta irudikapenak dia bi nagusik, bata da gizon bat bustana sugearen eukiko zuena, eta bestea erein sugea beha. Biera eta adierazten zaigu. Eta semiek berriz Atarrabi eta Mikelatz. Atarrabi esango dugu seme ona zala, eta Mikelatz berriz gaiztue. Gero ikusten jungo gera nola euskal sinismen zaharrak danak binaka doazen, bikoiztasunan oinarritzen diala. Baita ere esan, eguzkia eta iargia Amalurraren alabak diala, aizpak diala euren artean, eta biei ere Amandrea deitzen zaiela, ez? Honek baita ere adierazten digu euskal kosmogoniako ikuspuntu femeninoa, bai? Gure lan hildoa da, edo uste duguna da matriarkalismoa ezagutu izan zela, alegia berdintasun maila, sexuen arteko berdintasuna, eta nolabaiteko gorintasun edo divinidadea emearen bitartez adierazten zela, ez? Eta bizitokiak ere, hainbat, Balsola, Supelaur, Atxorrotx, Zaldiaran, asko dauzke, ia beti kobazuloak, eta normalian kobazula hauek mendialdean egoten dira, ez? Kasu nabarmenena Motoko damarena. Gero, aipatuko dugu baita ere, nola iritsi zen Mari, gaur egungo egoerara. Herri kondairak esaten du, Mari, hau nolabait esplikatzeko da Mariren jatorria, zela emakume bat, hau Zumaian jasotako kondaira da, aur bat izatea nahi zuena, da ezin zuena lortu, aurra eukitzea, da zan omen zuen hori, deabruek kendu berbaldin mazizone aur bat izatea nahi zula. Eta izan omen zuen aurra, baino 20 urtea deabruek kendu inbertzizola. Pakto bat ino mentzen deabruak eta emakume honek. Eta orduan 20 urte betetzea zijunean, bildurrez jarri omentzan emakume hau eta kristalesko kaja baten barruan sartu omen zuen, baina hala ere 20 urte bete zituenean, deabruak behakin hartu eta eman omen zuen, ez? Gero baita ere Murumendin gertautakoa, hau oso politia da. Hau justu, eskerreko argazkia Murumendiko kobazuloarena da. Eta hemen esatea, hau kristautasunarekin lotuta dago baita ere. Eta esatea hori, Mari eskondu zela, eta Mari etzela bate eliskoia. Etzuela errezatzen, etzela mesetara joaten, baina bere senarra bai. Eta, hitz egin omen zuten, Marik mesetara joan beharrik etzaukala, baina egun batean gizon honek bere hitza jan, eta Mari gurdi batean lotu omen zuen, seme alabekin batera, eta behasainia abiatu omen zian, Mari lotuta zijoala, baina iritsi aurretikan, Marik askatu omen zituen bere sokak, eta susko bola batean, gora joan omen zen, ez? Da esan omen zuen, neumek zerurako eta ni oain muruako. Eta oan dikene Murumendin omen dago. Gero baita ere Pierres Lafitte esandakoak,
hemen aipatzen digu, bueno, Mari izan zela, jaso izan zela bintzat, divinia de oso garrantzitsu bezala, gaizkia kastigatzen zuela nolabait, gizakiei laguntzen ziela, gutxi berara Barandiaren aipatzen dizkigun idea hauek jorratzen dizkigu, eta gero hemen aipatzen digu oso idea interesantia dena justitia emanensis kompensatoria. Bate latinez baldimak igual hogeta oskatuko du. Baina, nolabaiteko itzulpena da barreneko justizia berdintzailea, eta hori da ezari ematea. Da hortiken abiatzen joango gara gizarte eraketara. Poliki joango gara ikusten ezari ematea eta baietzari ematea zer den. Orduan esan, hasieran ikusi ditugun irudi hauen arabera, Mari osotasuna dela. Kristauek edo musulmanek jainkoa deitzen dutena guretzako badirudi Mari izan zela, ez? Uniberso kosmogoniaren guztia Mari dela, eta gure munduan Mariren adierazpena amalurra dela, ezta? Baita ere esan gauzak, bizidunak, sentimentuak dena dela Mari, eta etengabeko aritzean dabilela, errota bat izango balitz bezala. Orduan, jaiotza eta bizitzaren ikuspuntua damaki horren barruan, eta bueltaka dabilen errota bat dela esango dugu, ez? Jaio eta hil. Guri gertatzen zaigun bezala, reenkarnazio idea batekin bezala adierazten zaigu, eta energia hori bakigun nola energiak ez direla deusetatzen, baizik eta aldatu egiten direla, ez? Orduan, ideia horrekin lotzen da. Horren inguruan, esan baita ere oso kondaira polita ezagutzen dugula, ilargia eta euriaren elezarra dena, esanez, gu lurretiken gatozela, eta hiltzen garenean gure gogoa, euskeraz gogoa esaten da, arima deitzen zaion horri, hortzaharraren bitartez ilargira joaten dela. Figatzen baldin mazatea, ilargia berak ere etimologikoki oso zanai berezia dauka, hilen argia. Gure alderdian hileta argia ere esaten da, funerala argia, hil argia, eta behintzat hortzaharretiken gure gogoa hileta argira joaten da, ilargira, eta gero euriaren bitartez berriz lurrera itzultzen dela, ez? Horrek errotaren berri ematen digu, zanez hori osotasuna dela Mari. Eta baita ere esan hori, Mariren bihotza dela lauburua. Orduan, lauburu honek nakabera batien errotaren ideia adierazten digu. Eta da oso, mundu osoan zabalduta dago lauburua, esbastika bezala ere ezagutzen dugu, esbastika daude Mongolian, Tibeten, Txinan, Nortamerikan ere topatu izan dira batzuk, eta gutzako oso irudi berezia da, ze alde batetikan kurutze bat egiten du, eta lau elementuak adieraziko dizkigu, ura, sua, lurra eta airea, lau norabideak ere bai, iparra, hegoa, mendebala eta ekialdea, baita ere eta oso azpimarragarria da, erdigunea adierazten digu, geure barruan daukauen erdigune hori, ez, gure zentroa, borobil itxurakoa da, askotan esaten da eguzkiarekin daukala lotura, baina nik uste dut ilargiarekin ere badaukala, ze ilargiare borobila da, eta noski mugimendua adierazten digu, ez? Etenik ez dauka mugimendua, errota. Horratiken esate deu bizitza eta heriotzaren errota dela, ezta? Eta, klaro, hemen importanti da esatere, nola lehen aipatu duguna, energia ez dela deusesten aldatu baizik, hemen horretan gabiltza, ez? Nola baiteko irudi reenkarnazioan sinisten zutela gure aurrekoek. Eta hemen ikusten den bezala lauburuek bi norabide damazki. Askotan pentsatzen dugu hemen goiko honetan lauburua eskubirako zentzuan dela, baina benetan badirudi bestaldeaka dela. Ezkerreko norabidea damakiela zeak goian dakagun lauburuak, eta horrek heriotzaren berri emago liguke. Hori
esan? Bai, bueno, akabera batien, zuk hemen laburu bat marrasten bauzu era batea, da hemen bestea doblau esko berdina da. Bai, orduan, bat bitan egiten dena bezala da. Batek adieraziko liguke eriotza eta bestiek bizitza, baina eriotza eta bizitza biak batera datoz, bata bestea gabe ez da ulertzen. Orduan biak dira. Eta hemen, konturatzen ari garena da, nolabait gure antxinakoek bikoiztasuna ikusten zutela alderdi guztietan. Beste lurralde batzutan yin-janarekin identifikatzen dena gurian laburuarekin ikusiko genuke. Laburua bi zentzu dauzka eta baten esan deu eriotza eta bestian bizitza dela. Fijatzen bazeate yin-janaren norabideak eta figurak ere laburuaren oso antzekoa dira. Eta badirudi nolabaiteko harremana badagoela. Ez dakigu nundik nola izan daiteken, hain aparteko lurraldetan, baino badirudi baietz. Eta orduen ikuste deuena da, euskal sinismen zahar hauetan dana binaka datorrela. Esango deu, eriotza bizitzarekin edo jaiotzarekin datorrela, gaua egunarekin, ona txarrarekin, arramearekin eta berezko aidezkoarekin. Orduan, gaua eta eguna, danoak zer dien gaua eta eguna, ez? Bata da argia, bestea da iluntasuna, eguzkiak egunaren berri ematen digu eta ilargiak ilunaren berri. Eta hemen aipatu bai ere eguzki lorea, ze eguzki lorea ere beti identifikatzen dugu eguzkiarekin, izena beak hori esaten digu, baina badirudi aspaldi errezilen ilargi belarra ere deitzen zitzaiola. Orduan, kasu honetan bietara jo dezakegu, ez? Ze importantzia handia ematen zaio gaur egun eguzkiari, baina ilargiak badirudi lehen importantzia handiagoa izan zuela. Hemen esan baitere oso jakinekoa den esakera, gaua gauekoentzat eta eguna egunekoentzat. Ona eta txarra, kasu honetan esango deu, Mariren semeen bilartez adierazten dela. Aipatzen da baita ere alabak ote zituen, baina Barandiaranek esateu bi seme ziela, bata Mikelatz eta bestia Atarrabi. Orduan, bikoiztasun honetan sakonduaz, esango deu, Atarrabik ontasuna adierazten duela, da Mikelatzek gaiztoa edo txartasuna, ezta? Dana binaka gatorrela. Berdina esango du, Mari eta Maiuez edo Sugarrez, arra eta emea zalegia. Osotasun hori bat da, baina aldi berean bitan banatzen da. Mariren irudikapena emezkoa da, Mari bera, eta aldi berean senarra dauka arra adierazten duena, ez? Da arra hori izango litzateke erentzugea. Orduan, hemen ere bikoiztasunean gaude. Da bi energiak nolabait danok dauzkagula esaten digu, ez? Nik dauzkatela energia arra eta emea, eta zuet dauzkatzuela energia arra eta emea eta puireke, ez? Danok biak dauzkagula. Gero, berezkoa eta aidezkoa da, berez da indarrarekin lotzen den ideia, hau botatzen bade lurrera, berez eroriko da lurrera, eta aidekoa da ia gehiago adurrarekin lotzen dena, adurra da magia. Eta begizkoak eta hau edanak adurraren bitartez ematen zian. Eta gero sartuko da bai ere Mariren egoitzan bete beharreko arauak. Hauek aztertuko ditugu Mariren egoitzan bete beharreko arauak eta bere mandatuak, nolabaiteko interpretazioa egingo dugu eta hortiken ikusiko dugu nola gure lan hildoa mitzet sortu zian Euskal Herrian ezagutu izan ditugun gizarte antolaketak. Orduan esaten da damarekin ikasitz egin behar dela, eta horrek amatza esatera berdintasun ideia hori ezagutzen zutela, beste kultura batzutan apaizei eta osukaz, berorikaz hitz egiten zaie edo zitzaien, eta gurean ez, gurean ika da, eta dana berdintasun mailan berean gaude, ez, dano plano berdinean gaude. Baita ere esaten da
bere egoitzan baimenik gabe ezin dela sartu, alegia bere koazula sagradua dela, eta hortiken gure laninduen lantze duena da Euskaldunen etxea sakratua izan zela baita ere, eta burujabetasun maila oso garrantzitsua ezagutu izan zela etxean. Hartzuluan nola sartu alaxeatea, bizkerra behin ere etzaiola Mamer Mariri, hori esango deu errespetua zor zaiolako dela, eta aldi berean urrez aurre hitz egiterakoan konfidantza edo sinesgarritasun maila baten gaudelako, eta azkena da hori, bere egoitzan debekatua dagoela esertzea, hori pentsatzen deu errespetuagatik izango dela. Eta gero bai ere oso garrantzitsu da esatie, Marik idatzita edo baserritarrek jaso zituztela Mariren gaitzespenak. Nolabaiteko euskal mandatua dira, eta hauetan aipatzen dena da hori, gezurra ez dela esan behar, lapurretan ez dela egin behar, arroa ez dela izan behar, antukoi edo handiustekoa ere ez, emandako hitza bete behar dela, urkoi hotza galtzea edo bestenganako errespeturik eza, kondenatzen du gaitzesten du Marik, eta baita ere esaten du elkarri lagundu egin behar diogula, ez? Hau ere oso garrantzitsua da. Eta orduen hauek irakurrite eta esari eta baiari lotuta esango deu, ezetza eta baietza beste idea oso interesgarri dela, ze nolabait ezautu izentzan hemen bertan, nolabaiteko zerga bat edo, ez da den zuena ezetzaz eta baietzaz horritzen zuela Marik bere almazena. Orduan, hartzai batek baldin zeuzkan 120 ardi, eta Marik edo Lamia galdetzen badiote zenba dauzkan, eta beak esaten baldin badu 120 beharrean 100 dauzkala, 20 Marik behantzako hartzen ditu, eta hori da ezetzan eroitzia. Orduan, nolabaiteko zerga baten barruan sartzen gara horren inguruan, eta hau Barandiaranen zeatiken jasotako da, liburutiken baitere, eta esate duena da hori bazela jauntxo bat, Montes ikastegietakoa, eta hartzai bat sartu omentzan Murumendiko kobazuloa, eta hartzai honi Marik egarria zeukala esan zion hartzaiak, eta urpixkat erango zula, eta Marik izan zion, ura segur, zagardue emango izut, da erantzun da oso ona zagardue. Eta nondik eta ezu bat, Montes de Ikastegietak ez etzai emandakotiken. Alegia, Montes de Ikastegieetako jauntxo honek benetan zeuskanak baino zagar gutxiago zeuskala esango zuen, eta Marik beregan hartu zituen. Orduan, kompensatoria edo berdintasunezko idea hori euskal sinismenetan oso barneatuta dago. Eta gero, sinismen hauetatiken planteatze dugun lan hildue da, gizarte antolaketa bat eman zela, eta horren inguruen esango duguena da, tokiko burujabetasune, auzolanak, batzarra eta herri ondasunak garatzen juntziela lehen aipatu dituen sinismen eta ohitura hauetatikan, ez? Mariren bizitokian errespetua zorzela, gizarte balore batzuk garatu ziela, eta hortiken sortu ziela auzolanak eta barrez. Orduan, bat aipatuko duena eta oso garrantzitsu iruditzezakuna da tokiko burujabetasuna. Esaten duena da Mariren kobazulue zagarraue baldimazan eta handiken izintzen nuen zerrela apurtu eta deitu gabe sartu ere ez, gure aurrekuek etxeari kontzientzia bera eman ziotela ez. Gure etxie zagarraue da, gure etxie burujabie da, eta etxien inguruen burujabetasun bat ezagutu zala, etxien nahikuetzanin auzue sorte zala, eta auzuetzanin herria. Baino, danake burujabetasun maila baten barruan. Gero auzolana baita ere, ondikena bizik da auzolan eredua Nafarroako eta Arabako herri batzuetan,
Eta, bueno, lehen aipatu dugu bezala elkartasun idea honen inguruan, auzolana zer dan dano jakingo zute, alkarri laguntzie, beharrezko lana denean. Orduan, idea horren inguruan, auzolana sortzen juntzala, auzolan idea hori, basarritar batzuk besti laguntzen joatia. Batzarrak, baita ere, oso garrantzitsua. Batzarrak bereziki lotuko nituzkenik Mariri ikas egin behar zaion ideia horrekin, ze berdintasun planora eramaten gaitu, idea horrek dano berdina garela, eta orduan batzarrak ere hortan oinarritzen dira, ez? Batzarrak ere borobilean egiten dira, eta ez dago bat bestian gainetik. Batzarretan dano gea berdinak, eta dano dakago hitza, ez? Orduan, batzarrak izaten zian zagarratuak, izan daigun, arbola nagusi baten inguruan egiten zienak, eta beti borobilean. Eta orduan esan bailero, zu bakoitzetiken arduradun bat juten zela batzarreta. Gero baita ere dazkau herri lurrak, nola berdintasun plano baten gauden, barrun gauden, eta elkartasune bultzau berdegula esaten digun Marik, lurrake, horrenbeste pribabak izan berrian, esango duguna da, herri lurrak. Herri lurren ideia garatu zela, eta hau zen komunitarioa. Dana disfrutatzeko, baino aldi berien bete behar batzuk kumplitu behar zituztela. Ze hauek, sinismen hauek, juntzien garatzen lana egiteko eta bizitzeko eredu batzuetan, eta gero papelean ere idatzi ziren. Eta hau gertatu zen Baskoniako Dukaterri eta Nafarroako erreinuan, eta araudi hauek nola baite papelera eraman zian, eta gugana iritsi dira foruen bilartez. Orduan, garrantzitsu da zatie legearen aurrean ohitura nagusitzen zela, araudi hauetan, etxea eta auzoa babestuaz herritarren ongizatea bermatzen zela, eta tokiko burujabetasuna, auzolana, batzarra eta herri lurretan oinarritzen ziela araudi hauek, ez? Naiz de gero karlistaren garaian galdu ziren. Eta bueno, hemen ja bukatzea hau ez aurkezpena, eta hausnarketa moduen galderatxo bat planteatuko dugu, eta esango dugu hori gure sustraietan ezautu izan genitula, hori ez, Mariren inguruko sinismenak, Amalurraren ingurukoak, berdintasuna, etzen dana perfektua, baina bueno, idea oso politiak zeuzkaten eta gauzatu egiten zituzten. Hori izan zen gure jatorritan izan genuena. Hori izan zen gure aurreko mitologia. Gero gaur egun beste mitologia badakagu, gutxora bera danok ezagutzen duguna, ez? Dirua, arrakasta, patriarkalismoa, lehiakortasuna, futbola, eta abar, zeuek ezagutzen duzu baita ere. Eta gure etorkizuna zein izan behar denez. Adarrak, geuk gaitasun bat bai badaukagula, geure etorkizuna garatzeko, geure etorkizuna egiteko, eta hoxe, zerbait egin behar dugun edo ez, edo enborrarekin jarraitu behar aldugun. Eta, bueno, honekin ja, aurkezpena bukatzei jau, eta nahi bazute, mahai inguru bat, edo galderak eta egin goitu. Eskerrik asko. Bueno, galderentzako mikrofono bat dago, eta internetetik ikusten daudenak entzun alizateko, jarri zazue mesedez mikroa bai hauan, erabilizazue. Baldin badukazue zerbait esateko, beso altxa eta emango izuet. Zel hori, galdera hori. Bai. Askotan da gauza bat egunerokotasunetik ihes egiten diguna, ez? Alde batetiken aspaldiko kontukin nahi gehala emateuelako, eta beste alde batetiken ez da olako jende asko gai hauek tratatzen ditunak, ez? Lantzen ditunak, eta orduan askotan ematen du ez dakigula nondik heldu gai hauei. Bai, da baitere, lehen aipatu duguna, ez? Askotan hori mitologia